Egunon. Oraingoan, zuzen ukitzaileak eta deribadak duten erlazioa aipatuko dugu eta horretarako repasatu egin behar dugu aurretikan ikasitako kontzepturen bat. Aldakuntza tasari buruz hitz egiten aitzu ginenean ikusi genuen batez besteko aldakuntza tasatik aldiuneko aldakuntza tasara genukan erlazioa. Hau da, batez bestekoa, bi puntu hartzen genitun x ardatzean eta bi puntu horiek beste bi puntu hartzen zitun gure funtzioan. Bi puntu horietatik pasatzen den zuzen ebakitzaile hortan fijatze ginean eta zuzen horren malda definitze genuen delta i zati delta x bezala. Bueno, batez besteko tik aldiuneko aldakuntza tasara pasatzerakoan esate genuen h edo bi puntu hauen artean dagoen distantzia hori txikitzen jute ginela limitean 0ra jo arte. Kasu hortan, zuzen egin komentatzen genuen zuzen ebakitzaile hori, zuzen ukitzaile batetan bihurtzen da. A puntuan ukitu egiten duen funtzioari zuzen ukitzaile honetan. Bueno, ma konkretuki, deribada puntu batetan definitu genuenean, izan esate genuen hori zala justo deribadaren esan nahia. Hau da, nolabait, puntu hortan funtzioak duen zuzen ukitzailearen malda izango litzatekela, puntu hortan deribada. Beraz, deribadaren esanahi geometrikotaz ari garenean, honako hau ulertuko dugu. Funtzioak puntu horretan duen zuzen ukitzailearen malda. Hemen dugu funtzioa, hemen dugu puntua, puntu hortan zuzen ukitzailea marrazten dugu, zuzen ukitzailea horren malda da deribada puntu hortan, a puntua. Hori horrela izanik, erabili dezakegu zuzen ukitzailearen ekuazioa bilatu ahal izateko. Lehenengo mailan geometria pixkat ikasi zenuten eta bertan zuzen baten ekuazioa modu desorientan ematea zegoela ikasi genuen. Ben, horietako modu bat zen zuzen horren puntu bat x0, i0 puntua ezagututa eta beren malda ezagututa. Bi datu horiek izatekotan, zuzen baten puntu bat eta malda izatekotan, zuzena horrela idatzi zitekeela ikusi genuen iaz. I, ken i0, berdin, malda, bider, x, ken x0. Ongi da, kasu honetan, nola funtzio bat ezagutzen dugun, a puntua ezagututa, bere funtzioaren i ardatzean hartzen duen balioa, f-a balioa ezagutzen dugu, beraz gure puntua izango da, a eta f-a. Fijatzea aldi mazate, goikoaren berdina da bakarrik beste letra baten bitartez adierazita. Bueno, funtzioaren malda ezagutuko bagenu, bi datu horiekin, iaz bezala, kalkulatu dezakegu zuzen horren ekuazioa zein den. Kasu honetan jarriko genuke i, ken f-a, berdin malda, bider x, ken a. Hau da, horrekoarekin konparatuta, x0 beharren a adierazi dugu, eta i0 beharren a ezagututa funtziaren bitartez f-a bilatuko genuk. Oraingoan zer dugu berri? Bueno, ba, m, malda, zuzen baten malda, deribada ikusi dugu justo balio horrekin bat datorrela. Hau da, deribada puntu batetan zertzen, puntu horretan zuzen ukitzailearen malda. Beraz, puntu honetan, funtzioaren zuzen ukitzailearen ekuazioa, r zuzen honen ekuazioa bilatu nahi izango da benu, nahikoa izango genuke malda horrekin aurrezkatzea. Nola gatuko litzateke zuzenaren ekuazioa? I, ken f-a, berdin f-a, oda malda, bider x, ken a. Eta adierazpen hau erabiltzea baldin badugu, zuzenean aztertu ditzakegu zuzen baten espresioa modu da honetan. Ikusi ezagun adibide bat. Emanik i berdin x berbi zati bi gehi x zati iru funtzioa. Kalkula ezazu berorren grafikoaren ukitzaile den eta x berdin minus bat kondutik pasaden zuzenaren ekuazioa. Beraz, eta egin nola izangoan funtzio hori baden, baina demagun hor modu horokoran horrelako bat izango ditzatekera. Minus bat puntuan, kalkulatu beharko duguna da, ukitzaile horren ekuazioa. Puntu hartan bilatzen dena. Bueno, teoriak zer dio, zuzen ukitzaile horren ekuazioa horrela kalkulatzen dara. I, ken f-a, berdin, f-a, dala malda, zuzen horren malda, bider, x-kena. Beraz, behar ditugun datuak, beste kolore batetan jarrita, izango genituzke. Batetik behar dugu, a, hau da, zein puntutan eskatzen digute zuzen ukitzailea bilatzea. Kasu honetan, minus bat puntuan. Ongi da,
FA, funtziak zenbat balio du puntu hortan? Bueno, funtzia baldin bada x berbi zati bi gehi x zati iru, izango genuke minus bat berbi zati bi gehi minus bat zati iru. Hau da, bat biren ken erena. Hau da, 6, iru ken bi, 6 erena. Ongi da. Eta deriba da, f prima, x horren abietuko eta gero apuntuan ordezkatuko dut. Bueno, x berbi zati biren deriba da, izango litzateke bi x zati bi, gehi bat zati iru. Hau da, x gehi erena. Bueno, a puntuan, f prima, minus bat puntuan, izango genuke minus bat, gehi erena. Hau da, minus iru eren, gehi bat eren, minus bi eren. Bale, datu hauek ezagututa, kalkulatu dezakegu, zuzen ukitzailearen ekuazioa. Nola? Ba, hasieran daukagun funtzionetan ordezkatuta. Zuzenaren ekuazioa izango dugu. Iken FA. FA-ren balioa kalkulatu dugu, bat zeinen bezala. Berdin, F'a, hau da malda, minus bigeren, bider X, ken A, bada minus bat. Bueno, datu horiek ordezkatuta, agaratuta, daukagu. I berdin, bat zeiren, beste aldea pasata, ken bi ekizeren, ken bi iran. Hori horre izanik, izan dugunuke beti jarriko dugu minus bi eren bider ekiz, zerbait bider ekiz, gehi zerbait. Kasu honetan, daukagu gehi zeirena, ken bi eren. Eta hori garatu ezkero, minus bi eren ekiz, gehi, zei hartan bat ema dugu oinarri, bat ken lau, izango genuke, beraz, iberdin, minus bi eren ekiz, gehi, minus iru zeiren. Simplifikatuta, iberdin, minus bi eren ekiz, ken bat zati bi. Hau izango genuke, zuzen ukitzailearen ekuazioa.